Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Erromanikoak, Doneiako Ebidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaurko saioan berriro Elizondora bueltatzen gara eta Elizondoko bisita bukatuko dugu. Jaime Urrutia karrikan, lehenauko karrika nagusian, holako brontzezko kontxa batzuk aurkitzen ditugu. Berez, hemendik pasatzen zen lehenagoko Doneiako Ebidea, Baztango Doneiako Ebidea. Gaur egun berriz ere erromesak erabiltzen ari dira gero eta gehiago. Kontutan izanta Elizondo Baztango bailararen erdi-erdian dagoela, lehenako errepidea, hau da, Iruñatik Baionara joaten zen errepidea, karrika nagusia zeharkatzen zuen. Berez, hemen aurkitzen dugu Ospital Zarrea Ospitalenea. Ospitalenea zen olako eraikin bat, gaur egun erabat berrituta dagoena, baina garai batean eraikin hontan erromesak aukera zaukaten lo egiteko eta bazkaltzeko. Hemen daukagu Arozarena jauregia. Hemen sortu zen Miguel Darizkun eta beragia bastandik atrazenean Madriden aberastuta ondoren dirua bidali zuen bere sortetxea konpontzeko. Ez hori bakarrik baizik eta gero ja Arizkunenea erekiko du. Horregatik Arizkunenea etxe handi bat da, ez da jauregi bat, berez jauregia titulua daukan etxea, hau da Arozarena. Eta gainera, baita dauka bere armarria. Ez da Baztango armarria bakarrik. Kasu hontan, Miguel Darizkun Madriden karrera egin zuen eta erregeak arma gehiago oparitu zizkion. Ez bakarrik, kasu hontan, ez da bakarrik Baztango dameroa, baizik eta baita badauka adibidez kainoi bat, banda bat eta bi izar. Baita dauka Santiagoko gurutzea. Santiagoko gurutzea berak lortu zuen Santiagoko zalduna izatea. Baztanen, hainbat barride lortu zuten titulu hori. Jakin eta denak hidalgoak zirela, nobleak, baina noble arras xumeak edo bajuak, gehienak saiatu ziren eta kasu gehienetan ere lortu zuten Santiagoko zaldunak izatea. Santiagoko zaldunak izateko batez ere erregeari opariaketa egiten zizkioten. Elizondoko herrian, baita Baztango bertze herrietan ere, etxeak bananduak daude. Hau da, etxe batetik bertzera badaude olako utxuneak, olako estrakak. Estraka hauek kontu legala bat da. Etxeak ezin dira bat bertzerakin lotutak egon, baizik eta beti egon behar da olako utxunea, eta gainera nolabait ere etxe baten teilatua ezin da beste etxe baten teilatupean sartu.
Jaime Urrutia karrikan, lehenagoko karrika nagusian, aurkitzen ditugu hemengo arkupe hauek. Arkupe hauek batez ere bazaukaten bere funtzioa. 5 etxe dira, 5 etxe hauek nolabait ere hemengo zati hau partekatzen dute, eta arkupeak bere funtzioa batez ere zen merkatuarena. Hemen ospatzen zen merkatua, honat etortzen ziren bertako inguruko baserritarrak batez ere, baserritarrak beren produktuekin, eta hementxe bertan saltzen zuten beren produktuak. 20. mende hasieran, Javier Ziga margolariak arkupe hauek margotu zituen, eta berez margonen gai nagusia Elizondoko merkatua da, baita bere izenburua ere. Mila 1950an, errepide berria eraikitzen dute, eta errepidea ja ez da lehenagoko karrika nagusitik pasatzen, baizik eta etxe hauen atzekaldetik pasatzen da. Horregatik daukagu oraintxe gaur egun pasaleku bat. Pasaleku hau asmentan zen etxe honen ate nagusia, hor Jaime Urrutian dagoen atea, eta hemen bertan daukagun ate hau berriz erabiltzen zuten hemen bertan ziren baratzak eta belaietara pasatzeko. Erran bezala, 1850an errepide berria hemendik pasatu zuten, eta orduan Santiago karrika sortu zen. Santiago karrika geroztik izan da Elizondoko karrika nagusia. Komertzio gehienak karrika hontara ekarri zituzten, eta ez hori bakarrik baizik eta lehenagoko etxeen karrika nagusiaren sarrera nagusiak honat pasatu zituzten, beren lorategiekin eta beren eskailerarekin. Hemeretzigarren mende bukaeran eta 20. mende hasieran, hainbat barride, batez ere elizondarrak, Ameriketara joan ziren, eta Ameriketan ja ez funtzionario bezala, baizik eta ja dirua egitera indiano bezala, ez denak, baino bai batzuk baztanera bueltatu ziren erabat aberastutak, eta unat bueltatu ondoren etxe berriak ereki zituzten. Kasu honetan, Elizondon, eraikin eder batzuk aurkitzen ditugu Santiago karrikan, gaur egun karrika nagusian, eta gainera eraikin hauek dira indianoen eraikinak. Estilo nahiko loretsua bezala, adorno pila batekin, baita palmonduekin, daukagu adibidez Paularena, Justenea edo kasu honetan Manuelarena. Arkupeak garai bateko merkatua zen, baina hemengo lekua, arkupeak nahiko lekua estua denez, lekua txikia gelditu zen, eta plaza berri bat eraiki zuten, kasu honetan Baztan ibaiaren gainean. Hemen daukagu Abastos plaza, eta hau 20. mendean oraindik ere merkatu bezala funtzionatzen zuen. Gero, ja, denborarekin, merkatuaren ohitura galdu zen, liburutegia jarri zuten, gaur berriz, gaur egun, merkatuaren ohitura berriz ere berreskuratu da, baina kasu honetan ez da hemen ospatzen, baizik eta herriaren sarreran dagoen plaza berrian. Javier Ziga margolariaren plazan gaude, plaza txiki bat, non eta daukagu gurutze bide bat, eta hemendik
daukagu Muniartea edo Txokotoko zubia gurutzatu eta hor daukagu Elizondoko lehenagoko berze karrika nagusia. Hau da, gaur egungo Braulio Iriarte karrika, garai batean Iduzkiaren karrika izena zuena. Hemen daukagu Muniartea etxea, berez zubiari izena ematen diona, eta nahiz eta gaur egungo eraikina nahiko eraikin moderno izan, berez hau 19. mendeko etxe bat da, ja lehenagotik bazegoen berze etxe bat, gaur egun hor daukagu iskinarrietan sartuta iduzki erloju bat. Muniarteako zubian gaude, Txokotoko zubian, eta hau da ziur ere Elizondoko irudi edo postal ezagunena. Hementxe daukagu Txokotoko presa. Presa honek Baztango urak Elizondoko errota zaharra bideratzen zuen. Berez hor daukagu errota zaharra, gaur egungo gasnategia, eta ibai gainean eraikin arroxa hori lehenagoko Abastos plaza, gaur egungo liburutegia. Muniarteako zubiak, Jaime Urrutia karrika, lehenagoko karrika nagusia, eta Braulio Iriarte karrika, lehenagoko eguzkialde karrikak, lotzen ditu. Hemen, ikuszezakegu, bi karrikak, albo batean Jaime Urrutiako karrikan aurkitzen ditugu bertako udaletxea, lehenagoko merkatua, hor zegoen baita ere eliza, hainbat jauregi. Hemen berriz, Braulio Iriarte karrikan aurkitzen ditugun etxeak baserriak ziren. Hemen etxeak xumeagoak dira, nahiz eta hala ere erraldoiak izan, eta etxe hauen gibeleko aldean, atzekaldean, etxeen baratzak eta belaiak ziren. Braulio Iriarte karrikan, Antxitoneako trinketea aurkitzen dugu. Hemen daukagu trinketea, hau da frontoi txiki bat, eta berez frontoi hau 19. mendean eraiki zuten, 1884an. Trinketeak lotura daukate baita ere ostalaritzarekin. Hau da, trinketea ez zen bakarrik pilotan aritzeko lekua, baita ere hementxe dantzalekua edo jatetxe bezala funtzionatzen zuen. Kontutan izanta, garai hortan, Ameriketatik etortzen ziren indianoak, batez ere aberastu zirenak, normalian hemen baztanen ezkontzen ziren, eta ezkontzan iaia herri osoa gonbidatzen zuten. Herri guztia bazkaltzera gonbidatzen zutenez, herri guztia sartzeko leku bakarra olako trinkete bat zen.
Eta noski, Braulio Iriarte karrikan, Braulio Iriarteren sortetxea aurkitzen dugu. Hemen sortu zen Braulio Iriarte, hau berez indiano bat izan zen, hemen sortu, baina gero Mexikora joan zen, Mexikon ogiarekin aberastu zen, eta ez ogiarekin bakarrik, baizik eta gero garagardotegi bat ereki zuen. Gaur egun, Koronita izena duen garagardoa, berak sortu zuen. Hementxe daukagu Prioxenea etxea, ziur ere Elizondoko etxe zaharrena. Etxe hau 16. mendeko etxe bat da, baditugu baztanen dorretxeak, Erdi Aroko dorretxeak, baina kasu honetan etxe honek ez du jarraitzen dorretxearen eredua, baizik eta kasu honetan ja baserriaren eredua jarraitzen du. Hau da, teilatua, bi uretako teilatua, 3 solairu ditu, beheko solairua ikuiluak ziren, erdikoa berriz bizilekua eta gaineko zatia sabaia. Belarra moztu eta idortu ondoren gordetzen zen lekua. Hau nahiko praktikoa zen. Ikuiluan dauden animaliak berotasuna sortzen dute, beroa goraz badoa, eta berriz belarra goitiko aldean aislamendu bezala funtzionatzen du. Orduan, berotasuna ia bizilekuan gelditzen zen. Gaur egun, Prioxenean, museo bat daukagu, eta bertan daukagu alde batetik bai etnografia museoa, eta bestaldetik baita Javier Ziga margolariaren margoak edo bilduma. Hemen dugu, Alazne, San Xinena, berez Elizondoko alkatia, ezta? Bai. Taz, lehen aipatu dugu, nola baztan da arras konplexua da, ez? 15 herri dira, baina 15 herri hauek herrialde bat bakarra osatzen dute, eta berez bai daukagu alde batetik, bai Baztango udala eta Baztango alkatia, baina gero baita Baztango herri bakotxak dauka baita bere alkatia. Bai, printzipioz herri bakoitzak du bere alkatia eta bere kargodunek, pixket herrin kontuekin dabiltzanak, ez? Eta, gutxi gora bera badakigu udala nola funtzionatzen duen, ezta, kasu honetan izanen zen beste herrialdetan bezala, baina zeintzuk izanen ziren herriko alkatearen ardurak? Gure ardurak printzipioz, urtarrilatik hasita egingo dugu, hasten dira, laguntzen dugu pixket errege kabalgata antolatzen, eta gero ja berehala heldu bire orakunde eta inauteak. Horietan ere, antolatzen dugu gutxi gora bera, bi eskolen laguntzakin. Gero, printzipioz, bestak heldu dire, potoloenak, gero txokotoko bestak, pixket txikiagoak, udazkeneko feria, eta gero posakitzen dugu eguberritan berriz, olentzeron antolakuntzan pixket laguntzen. Eta gutxi gora bera, nortzuk antolatzen dituzue, ekitaldi guzti hauek? Printzipioz, taldeak, ni eta, ni kargodunak eta ni. Bai, aipatu behar da, nola, herriko alkateak aukeratzen dira 2 urtero, ezta? Naski, eguberrietan edo bezperian edo hor ospatzen da hor batzarre bat eta horria aukeratzen da edo hauteskundak egiten dira. Bai, printzipioz, eguberri egunean aurkezten dire alkate asmoa dutenek edo. Orden, bat baino gehiago balin bada, egiten da batzarre aukeratzeko, 2 edo 3 edo dauden artean. Eta bakarra balin badago, orden printzipioz hori atratzen da.
Baina printzipioz izanen zen pertsona, ez talde bat, noski ez talde politiko bat, udalekin eta pasatzen den bezala, baizik eta kasu honetan izanen ziren pertsonak, ez? Aukeratzen dira, herriko pertsona bat edo pertsona batzuk aukeratzen dira pixka bat herria eramateko. Hoi da, printzipioz alkatea eta gero bere lan taldea edo. Ekargodunek. Hoide, bai. Eta hau, gero baituze berze gauz batzuk egin beharrak ez da. Azkenean, bai, nahiz eta udala gero dauka arduraduna da, nolabait ere, Baztango bailararen funtzionamenduaz eta berriz, baizu alkate bezala eta baita zure taldea ere, egoten zate baita pixka bat zaintzen herria, ez da, pixka bat karrikak nola dauden, eta bar. Bai, gaten gara pixket behiretzen, herrien ikusten ditugun beharrak, eta gero normalian Baztango udala egiten dizkiogu eskairak konpondu behar direnak, edo zer egitea nahi dugun, eta gero udalak dituen eskaera guztien artean, batzuk egiten ditu, bertze batzuk behar bada erdibana egiten dugun, adibidez, Iriarte frontoiakin horrela egin nuen, ez? Udalak asumitu zuen gastuaren parte bat, eta Elizondoko herriek, batzarretik pastu eta gero, pagatu zuen bertze parte bat. Eta normalian horrela egiten ditugu. Gainera, Elizondoko herria, da Baztango herri handiena, erdi-erdian dago, gutxi gora bera errantzezakegu baita dela azken finean hori ez, Baztango hiriburua ez, hemen daude zerbitzu gehienak hemen daude, biztanle gehienak hemen daude, orduan Elizondoko alkatearen ardura pixka bat handiago da, ezta? Bueno, ez dakit ni biltzen garenean bileretan eta horrela, ikusten dut bertze alkatek ere badutela, beren gauzak, eta maten du ez, hemen hori zukerten duzuna, handiagoa jende gehiago, printzipioz gauza gehiago ere atratzen aldirela eta izaten aldirela kudeatzeko. Baina, azkenean, poliki-poliki iten dire, aldirena, bertze batzuk hor gelditzen dire urte batetik bertzera, ezin eginez, baina, gure borontateak eta aldugun bezala, saiatzen gara aldugun bezain ongi egiten. Bai, ez erramar dugu baita, beste herriko alkateak ere bautela baita bere lana, ez denak igual txuguti gora bera. Bai, esatzen dut. Gero baita Elizondoko herriko alkatea izanez gero, beste ardura bata Baztango batzar nagusian parte hartzea. Bai, printzipioz batzar nagusiak lau izaten dire urtean zehar, eta bertan hartzen dire erabaki batzu komunalen gainean eta olako batzuk, eta horietan erabakitzeko boto eskubidea badugu herriko alkatek ere bai. Eta gauzetan gure iritzia emateko eta aukeratzeko. Horren pixka bat gutxi gora bera batzar nagusiaren funtzionamendua, hau da, hor daude Baztango alkatea, berez baita batzar nagusiko lehendakaria dena, zinegotziak, kasu honetan 12 zinegotzi, eta gero 15 alkate, hau da, herri bakoitzako alkatea, eta kargodunak ez, baizik eta junteroak. Eta mendi komisionatuek ere bai. Eta mendi komisionatuak. Bai, hori da, guzti horiek, eta gero idazkaria, eta horiek ere parte hartzen dute, eta itzultzailea ere egoten da, eta bai. Gainera, erramar dugu baita, hau dela nolait ere erdiaroko gauz bat, ez? Erdiarotik, badakigu batzar nagusia Baztango udala baina aixe lehenago zegoela, eta gainera naski garai batean batzar nagusiak bazituen gaur egun baina aixe ardura gehiago. Pentsatzen dut, baietz, garrantzi gehiago, eta pentsatzen dut erabaki indartxoak edo importanteagoak hartuko zituela. Gaur egun dago nahiko mugatuan ikuste, baina bere garrantzia du eta kontutan hartzekoa da. Mila esker, orduan tamalez, berriz ere, aurkitzen dugu hemen eguraldi hau, eguraldi bitxua, baina hau ere Elizondo nahiko ohikoa da, ezta? Ez gara izitzen, aspertzen baina izitzen ez. Gaina orain berrik ere Elizondo filmetan agertu da, eleberrietan, baina orain baita filmetan, eta naiz eta bakarren bat pixko bat izitu ez, filman beti Elizondo beti euriari du,
bai egia da, aurten ere ia egunero euri ari duela, baina ez dela beti hola. Ja, ez, noiz behinka, aurten baten du kostatzen nahi zaiola, baina, bueno, espero dugu ja eguzkien noiz behit agertzea, eta gelditzea. Ba, mi esker Arazne. Bale, zuei. Esker nire. Eta hementxe bukatzen dugu gaurko saioa. Aio? Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.